Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanale eta gaur batailaben errepikapena erakustera nakarkizuet kasu honetan jolastu genuen Alto Elfoekin Imperioaren kontra eta aztertuko ditugu zenbait gauza ezberdin gero oso bataila errara izan zelako. Eta horretaz aparte, balortu dugulako multi-jokalariko hiru pintzel motak jartzea errepikapenetan. Eske horrela errezagoa da gauzak azaltzeko eta bar. Eta gero joango gara gauzak apur bat aztertzen. Eta bar, vale, jarriko du kamera geldoan eta joango gara gude armada zein den ikustera. Aurrean, baditugu hiru unitate lozeneko guardaekin, bi puntu hobetuak. Ez badirudi direla lau gero. Lantzariak hobetuak bi flankoetan. Gero arkulari normalak bigarren lerro batean, bi unitate joezeko espadariak hobetuak. Grasiako lehoiak ere hobetuak, Fenixaren guardia, printzesa bat, eta bizitzaren asti bat. Jo, eta nola egiten da. Bueno, bizitza eta bar zaintzeko eta bar, eta gero hemendik bi unitate jelmo plateatuak. Beste aldetik, imperioa zer dakar. Hemen daukagu sorgin eiztari bat, hemen beste bat. Eta grifitarrealak hemen gero. Vaporezko tanke bat, espatari gehiago, sigmarrenak, hau ez dute iesik egiten. Espatari gehiago, lantzariak, bi mortero, espatari gehiago, semigrifoak alabardekin, arkabuslari gehiago, eta bi espatari handi eta kalfrantz, vale. Ordu bangu zaldiekin joan gara hemendik ona, eta hauekin joango gara basora eta kokatuko gara hemen puntu berdea dagoen toki honetan morteroen zitik apur bat libratzeko eta hauekin zonalde hau esploratzeko, igual urdinez hobeto, zonalde hau esploratzeko eta bar. Hori noizbait jakingo dut nola egiten diren gauzak. Orduan hemen mugitzen ditu aurkitzeko eta bar, eta hone gure saldiak detektatuko ditu. Eta izango da apur bat arazo guretzat, jasi gara gurizua egiten eta galditugu zenbait unitate lau eta metingoaz bana morteroen zutik hemen diktatozena, hemen diktatorren mortero zua guri minik ez egiteko. Hemen formazioa zeigu apur bat ikusten ikusten zuen moduan zuaitzak eta bar, zentzu horretan besten gaituzte. Orduan hauei ematea asko ere zailagoa da. Hemen hasi gara eiztariari tiroak egiten ediko duzuenez, egingo diogu pila bat min demora gutxean, egiten diogu bukake elfiko bat. Hemen ikusi gaituzte eta orduan bidaltzen ditugu tropak hauen gana. Eta hemen jarraitzen dugu, hemen fokuseatzen hasi dira gure gana tiro egiten. Baina esan dizudan moduan hemen ere, euren tiroetatik libratzen gara. Hemen eraso dugu
ona hemen botatzen ditugu maldizio bat. Gelditzen dira geldi eta erain erabiltzen dute kontrakarga bat gurekin ona erasotu ahal izateko, eta hemen jarraitzen dugu tiroak egiten eta bar gure formazioa jartzen dugun bitartean. Hor, kale egiten doaz, hemen jarraitzen dugu tiro egiten eta laizta hasiko da ja moral eta bar galtzen eta iesari ekingo dio. Hemen hasi gara ere apur bat tiro egiten, unitatea min apur bat egiteko, eta aldi berean lantzariak direnez, mantenduko dute flanko apur bat seguru, eta hemen hauek jasi dira iesari egiten onantza. Baina, bueno, gero hemen hor dago, min asko jaso du, ikusi duzu moduan. Hemen behadiliko ditugu arkulariak eta lehenengo linea frontal baten moduan. Eta jarraituko dugun fokus egiten. Aldi berean hemendik hasi gara tiro egiten. Karl Franzi gainera gutaukaguna bentalia da gure arkulariak gure munizioa baino gehiago heltzen dela morteroak eta tankea izan ezik. Hemen hauek ez ditugu ikusiko eta hemendik joango dira. Baina bitartean jarraitzen dugu honi zu egiten eta hemen euren asti ere hasi da mina jasaten, hori guretzat positiboa delako. Hemen ja formazioa joan zaigu apur bat pikutara, baina jarraitzen dugu heroi hau bukak elfiko egiten. Eta gero hasi gara apur bat unitate ezberdinei tiro egiten horrela zonalde guzti honetan joaten apur bat unitateak eta bar desgastatzen. Hor jarraitzen dute guri bombardeatzen. Asmatzen dutenean egian da oso potenteak direla, baina, hau esan dizu den madun atzetik. Hemen bataia galdu egin dugu, beste unitateak hemendik ari dira gure saldunen atzetik, eta hemen esan dizu den moduan. Hemen hasten gara gure unitateak eta bar sendatzen, garrantzitsu izango delako. Ez, igual de guren zehozer izango da. Hemen behaltzen ditugu ja unitateak borrokara eta bar. Apur bat denbora irabasteko eta bar. Eta borrokarik gogorrena izango da zonalde honetan. Aurrerago ikusi ahalko duzuen moduan. Hemen jarraitzen dugu ere tiro egiten bitartean, eta daltzen ditu hauek ere laguntzera. Hemen hauen kontra ere klasiak oleiekin abantaila gurea da. Hemen daltzen dugu lantzariak ona, eta esan dizudan moduan hemen egongo da sekulako borroka. Hemen joeseko espateak bidaltzen ditugu honen kontra uste dut. Ez, jarraitzen dute hor borrokan apur bat desmoralizatzeko. Eta hauek behaltzen ditugu ona, eta hauek da printzipioz hauek baina asko ere hobeagoak dira, elfoak direlako eta bar. Hemen bete ditugute amintoteko sare bat eta pikuta beti digute. Eta hemendik semigrifoekin eraso digutenean, hemendik, gu atzetik kontrakarga antzeko bat egiten dugu. Eta hoie guri apur bat laguntzen dugu, hemen ere laguntzen dugu unitateak apur bat hobetuak egotea. Horretarako apur bat diru gehiago sartu dugu unitate bakoitzari. Hemen ikusten duzuen moduan Sigmareko espateriak laizter joango dira pikutare. Hemen ikusten duzuen moduan borroka dago apur bat kaotiko moduan hemen.
ja batailari esaio askorik falta. Hemen unitate hau, bi unitateen konta dago oso ondo posizioa mantentzen, kontuan izan dago infanteren kontra oso eraginkorra dela. Eta hemen berdina, hemen vapore tankeak egingo dugu min nahikotxe, hemen espatariak astu egin genituen toki horretan. Eta hemen arkulariak ere bai, Karl Franz hemendik dago. Badirudi hor balantza hasi dela imperioaren kontra, hemen hasi gara Karl Franzei apur bat tiro egiten. Garrantzitsua delako unitateak eta heroiak suntzitza, hemen hasi gara ja unitatei eskerrak irabazten, hemen bidaltzen ditugu Fenixeko guardia hauen kontra presio apur bat egiteko. Eta gure generala dago bizitzaz osorik. Eta hauek bedaltzen ditugu ona armadura zuntzitzen duen zeta bar, momentu horretan zer egin behar zen. Hemen jarraitzen dugu posizioa mantentzen, oso potente, gaina dago sorgin eiztaria zuntzituta. Esan behar dago guk asko sufritu genuen la batalla honetan, batez unitate asko galdi genituen. Taktika zen oso eraginkorra izan, hemen jarraitzen du tankeak guri eraso egiten, hemen galtzen gaude. Hemen jarraitzen du guztu tiro egiten, oieseri egin diote. Baina hau ere ez daude bat ere ondo. Hemen bagoaz guratzea hau posizioa mantentzen daude. Bueno, gure printzesa dago oso ondo. Leicester bukatuko da batalla. Unitateak ere jeisten doaz. Eta gutxigatik irazten dugu. Alde batetik esan daiteke munizia duten unitateak geratzen zaizkiela. Gero hemen ere badituztela saldunak, baina gure unitateak orokorrean potenteagoak direnez gutxigatik irazten dugu. Esan dizuedan moduan unitate asko galdi genituen bataian. 807 galdu genituen 506. Ez dugu unitate askorik galdu. A ver, Graziako lehoiak zituzten baja askorik egin, baina posizioan manduta eta bar, izatez honeak izan ziren lantzariak eta joezeko espatariak. Zuaitzak egotea bi hauek gure kontra min askorik ez egitea lortu genuen, eta uste dut gure etxaia deskonexioa egin zuela. Espero dut gustako esan zaizuela. Eta hurrengo batai izango da apur bat egin genituen gauza onak eta txarrak aztertzeko bataia bat. Hurrengora arte, agur.